Kaixo, zelan, Marcos Tedin naiz, Argentinakoa naiz eta Olivosen bizi naiz gurasoekin. 22 urte ditut eta komunikazioa ikasten dut Buenos Aireseko unibertsitatean. Bueno, aurten nire ikasketak amaituko ditut, espero dut, eta bueno, orain nire tesia euskal musikari buruz egiten ari naiz. Gainera, komunikazio bulego batean lan egiten dut eta asadoak ere egiten ditut dirua lortzeko. Oso galdera zaila da, benetan ez dakit zergatik. Beti galdetzen didate zergatik euskara ikasten hasi naizen, eta nik ez dakit zer erantzun, ez dakit zergatik. Baina, bueno, badakit momentu honetan orain arrazoi asko dauzkadala. Eta orain nire bizitzan euskara oso garrantzitsua da. Orain Euskal Zaleaken ikasten dut Buenos Airesen. Eta, bueno, iaz Tere izan zen gure irakaslea, eta, bueno, asko ikasi genuen. Nire arbasoak Mendatan jaio ziren, Bizkaian, eta Argentinara etorri ziren 17. mendean. Eta, bueno, noski nik ez nituen ezagutu, baina bai euskal sustraiak dauzkat. Niri ez zait gustatzen bidaiatzea, baina bueno, Euskal Herriari buruz irakurri nuenean, nik joan behar nuela jakin nuen. Eta, bueno, bi aldiz joan nintzen. Lehen aldian Donostiara joan nintzen, oso bidaia turistikoa egin nuen. Zarautzera joan nintzen eta Bilbora, Miarritzera, eta bigarren aldian Zornotzara joan nintzen, euskara ikastera. Zornotzako barnetegian egon nintzen hilabete bat, eta bueno, asko ikasi nuen, eta Euskal Herri osotik jende ezagutu nuen, eta bueno, esperientzia oso ikaragarria izan zen, eta bueno, euskalki anitz entzun nituen, eta orain guztiak hitz egin nahi ditut. Orain niretzat euskara oso garrantzitsua da, eta oso berezia da nire bizitzan. Horregatik egunero euskaraz pentsatzen eta euskaraz hitz egiten saiatzen naiz, eta egunero euskal irratia eta euskal musika entzuten ditut, nire kabuz ikasten dut etxean, eta bueno, han Euskal Herrian nik euskara babestea oso garrantzitsua dela nabaritu nuen, eta bueno, horregatik euskararekin lan egin nahi dut. Bueno, nire ikasketak bukatu eta gero Euskal Herrira joan nahi dut, eta Euskal Herrian bizi nahi dut, eta bueno, badakit ahalegin handia egin beharko dudala, baina bueno, mereziko duela, eta bueno, asko falta zait, baina bueno, asko ikasiko dut eta lortuko dut, zalantzarik gabe.